Batalla de genios Steam jolasa konzentrazioa lantzeko orientazio espaziala, frustrazioa, behaketa eta beste gaitasun batzuk lantzeko ekintza ezagutu nahi, geratu nirekin eta azalduko dizut. Kaixo artistak, hemen daukagu Batalla de genios jolasa. Bikoteka jolasteko oso Steam jolas jarduera desentzufatu aproposa. 6 urtetik aurrera, baina agian 5 urterekin ere pizka bat moldatuta haurreskuntzako azkenengo mailan ere egin daiteken. Jolas honetan 3 pausu daude. Lehenengo pausua da dadoak botatzea, 7 dado bota, eta orduan honekin jarri behar duzuena biok, bai, blokeatzaileak dira, adibidez, C6, A1, B6, A2, C3, D5 eta F1. Lehenengo pausuan, dadoak botata, blokeatzaileak jarri behar dira, eta ja, hemendik aurrera, denbora jakin batean, beste jokalariak ere jarriko du. Ikusten duzuenez, bi jokalariek ja blokeatzailea jarri dituzte, eta ja, 3. pausua zein da, denbora jakin batean, saiatzea jartzen, 1, 2 eta 3. Orduan, haue guztiak sartzen, hasieran errezagoa da, baina gero momenturen batean, frustrazio momentua heldu daiteke, ea niri heltzen zaidan frustratzeko momentua, eta pentsatu behar dute, imaginatu, behitu ikusten nik ezin dudala, baina horrela. Ai, eske ezin dut jarri. Eta agian bestea ere jartzen ari da, orduan logika erabili behar du. Ai, itxaron, hemen 2 pieza daude, hau sartzen dut. Orduan hau, hemen sartzen dut, eta hau, ai, berriro, ez da sartzen. Orduan, kendu behar dut, orduan oso jolasa proposa da, haiek, konzentrazioa, matematikako ikasketa, espazio orientazioa, behaketa, konzentrazioa lantzeko. Zelan ikusten duzue? Gogoratu, zailtasun maila batzuk proposatzen direla. Por cierto, minutu batzuk eman ditut eta azkenean lortu dut, Beno, erabilgarria izatea espero dut, beste bat arte.